Kaixo mintzaneteko lagunok, ni Nerea naiz, eta Alemanian bizi naiz, baino Errioxatik nator. Ni txikitatik egiten dute euskeraz, baino da denbora asko ez dudala inoren inguruan euskeraz egiten duenik, eta horregatik mintzanetek pila lagundu nau. Euskeraz egiteko, pena handia izango litzateke nire euskara galtzea. Lagun bidea oso jatorra da, mintzaneteko jendea oso jatorrak dira, eta primeran pasatu egiten dut, eta oso esperientzia ona da norbaitekin berriz euskaraz egitea. Pila posten nago mintzanet aurkitu izana interneten, eta espero dut jende pilarentzako laguntza izatea euskara ez galtzeko, zeren hizkuntza izugarri polita da. Eta eskerrik asko danagatik.